www.radiogoccia.info. Itzulera adostu baten alde elkarlanean. Hezkuntza komunitatearen foroak ikasgeletara itzultzeari buruzko zehetasunak jorratzeko bildu eta noko hau adierazen nahi dugu. Oraindik ere ziurgabetasun eta desinformazio maila handia dago hezkuntza komunitateko eremu guztietan eta familiek, irakasleek eta ikasleek ez dute beharrezko informaziorik. Ez dute argitzen nola ezarriko diren kontingentzia planak eta ez dute ezartzen ikastetxeek zer baliabide izango dituzten. Eskatzen dugu, benetako negoziazioa hastea hezkuntza komunitate osoarekin, orain arte alde batera utzitako alderdi pedagogikoak, funtzionalak eta emozionalak kontuan hartuko dituen, eta planteatutako indartze izentzua emango dien plan integral bat egiteko. Sortuko diren benetako beharrei erantzungo dieten kontratazioen benetako azkundea, ez bakarrik irakaskuntzaren eremuan, baita garraioan, garbiketan, jantokietan eta antzeko zerbitzuetan ere. Ratioak jaistea eta azpiegitura zerbitzuaren espazioei buruzko txostena argitara ematea. Osasun langileak eta lan osasuneko figura ikastetxe bakoitzean. Familia bateragarritasunareako beharrezkoak diren aurrikuspen neurriak 40 aldi egoeretan, zein eguneroko zerbitzu osagarri guztiak bermatzea, hala nola goiztiarren gela espazioak ikastetxe bakoitzaren beharretara egokituz. Unibertsitate eremu kontingentzia protokolo guztietan sartzea. Irakasle ez diren langile guztiak zein ikasle zaurgarriak bereziki aintzat hartzea. Ikastetxeetara itzultzean segurtasun bermatuz. Ikasturte osorako itzulera itundu, seguru eta pertsentziala. Osasuna bermatu eskoletan.